Lan ministroa Kanbon eta Baionan izan da gaur lan istripuen kontrako kanpaina berria aurkeztu du. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan Aupa autopartekatuen kooperatiba ere ezagutuko dugu gertutik. Autoak gutxitzea da xedea, hain justu asteburu hontan Euskal Herria burujabe topaketa handia ospatuko den honetan, Euskal Herrian klimaren desafio altxa dezagun lelopean. Xehetasunak jarraian gure asteburuko planen atalean. Ongi etorri! Olivier Dussopt, Frantziako lan ministroa, Euskal Herrira etorri da gaur. Kanbon, lan istripu larrien eta hilgarrien gaineko kanpaina berria aurkeztu du. Aurten, Ipar Euskal Herrian, 4 hildako izan dira lanean. Eta azken urtean, Baionako CPAMak 5.400 istripu baino gehiago zenbatu ditu. Sindikatuek agiri bat plazaratu dute elkarrekin, ministroaren bidai antzeztua salatzen haien hitzetan, eta neurri zehatzak eskatu dituzte istripuak gerta ez daitezen. Aupa autopartekatu kooperatiba Lapurdindaia da, helburu garbi batekin. Notre mission c'est de réduire la place de la voiture en ville, sur le territoire. Autoaren presentzia hirian murriztu nahi dugu, geroz eta gehiago ditugu eta leku asko hartzeaz gain, kliman eragin handia du, soinu kutsadura eragiten du eta gainera garraio garestia da. Et on a un réel impact aujourd'hui de la voiture sur le climat, sur notre environnement. Aldaketa hori gauzatzeko argi dute mentalitate aldaketa ere beharrezkoa dela. Autoa jabetza modura beharrean, zerbitzu gisera ikustea funtsezkoa bai da. Lehenago dena behar zituen bakotxak norberak eta jabe izan eta hori ez da posible denetan eta ez da posible izaitelan ere zenta ingurumenari buruz eta kostatzen da asko. Eta mentalitateak ari dira entzinatzen eta gaur egun ezagun eta lokatzen ditugu eta pixoak eta lokatzen ditugu materialak eta autoa ere zendako ez. Estatu mailako City sarearen parte da Aupa kooperatiba eta sare honetako autoen funtzionamendu berbera du. C'est une inscription à vie, sans engagement. Izen ematea 40 euro ordaindu behar da eta betirako da. Gero aplikazio bidez, webean edo telefono zerreserba egin eta txartel batekin edo aplikazioarekin autoa ireki eta barruan egongo den giltzarekin normal erabiltzen da. Aupa autoak uzteko gure aparkaleku propioak ditugu eta bidai amaitzean berriz ere txartelarekin itxi eta hurrengo erabiltzailearentzat prest da. Et une fois qu'on a fini sa course, on revient à la station déposer la voiture et on termine sa course en suivant l'application ou en rebadgeant. Erabiltzaileak erabilitako denbora eta kilometroaren arabera ordaindu beharko du eta adibidez, une dizaine d'euros pour aller à Hendaye 2 heures. Baionatik Hendaiara joan etorria 2 horenetan 10 euroko kostua izango du. Autopartekatua urtean 10.000 kilometro baino gutxiago egiten dituztenentzat auto pribatua baino merkeagoa dela diote ikerketek. Eta hori da Txipria Arbelbideren kasua. Aitzinan banuen nire kotxea eta harinitzen gogo eta balio zuenez niretzat izaitea bere bil bat, ala bat alokatzea behar nuelarik. Zeren eta bere bila baliatzen dut, joaiten itzelarik asteburuetan mesa emaiteat azpen alderat. Aste guztia hemen egiten da karrikan alferetan. Eta aste hortan, hatxeman dut behaz Aupa bazela, antzatu naiz eta hori hala egiten dut. Hilabetez zerbitzu erabili ostean berak argi du alternatiba egokia dela. Nik egin badut pausua, bestentzat ona da. Orden barritzak ikus, somat behar duen kotxea egun guziaz behar badu egun guzia, orduan zeurarekin hobetu zuen. Noizean behik hartzen manduzu estatudarik hobedela hola. Eta ez soilik norbanakoentzat, hainbat herriko etxe eta enpresa ere interesatu baitira. Oazen dira beren autoak ere eta immobilizateak direla eta ez erabiltzen beti eta zendako ez eta alokatu behar delaik. Eta gainera eta hori biziki interesgarria da guretzat ere, zen eta hainitz jende partikularek asteburutan ere erabiltzen dute. Eta alderantziz, lantegiek astean zehar behar dute erabili. Momentuz, 6 auto dituzte eskuragarri Baiona, Angelu eta Biarritzen, eta laizter beste 6 eskuratuko dituzte, eta hortik goiti beharren arabera moldatzen joango dira.
Arratsaldeon ikusentzuleok, ostirala da eta ostiralero bezala, astea ongi bukatzeko hainbat plan proposatuko izkizugu aste honetan kasualitatez, guztiak Lapurdin eta Lapurdin garenez, herririk ederrenetik hasiko gara, Senperetik eta Senperter batekin. Frank Dolosor, zer eskainiko diguzu aste honetan? Rugbia nola ez, arratsuntan Frantziak jokatuko baitu Italiaren kontra, Lyonen partiduak gaueko 9:00 eta antxe bi Senpertar, Charles Olivon eta Maxime Lucu, biak zelaian izanen ditugu eta Senperek bezala, herria initzek urbiletik segituko dutela partida hori. Baina Senperetik urbil badugu azkaine eta asteburu hontan Pastorelorek 20 urten beteko ditu. Arratsuntan Erramon Martikorena Baigorriarrak kantaldi eskainiko du eta gero asteburuan zonbait ekitaldi izanen da gelditu gabe. Bihar eman dezagun, larun batarekin bioanistasuna lagunen egalaldi elkarteak untzak askatuko ditu, gero ibilaldiak ere badire eta karroarekin, 6:30 mutxikoak azkaineko plazan, gero pilota partidak ere, eta igandearekin egun nagusia hortxe, ekoizlean merkatua alde batetik, gero musika animazio andana, joaldunak, Cornelio Musika Eskola, eskosoinuarekin, eta Marinela Danborra da ere bai, eta goizeko 11 aldian edo, hor potiokak biltzen baitituzte, potioka azlean besta baita Pastorelore, potiokak errirat ekarriko dituzte, karrika nagusirat, eta hori behiziki ikusgarria izaten da beti, aintzineko urteetan ikusten duzuen bezala, eta atxaldeko bortzontan menditarrak taldeak kantaldia eskainiko du, baina lehenago, 3 aldian, Artzain Txakur xapelketa, Dominik Larretxea xapelketa jokatuko da, beraz, azkainen erran bezala, Aitor Pastorelorek 20 urten beteko dituela, asteburu hontan, eta hori da gure gomita. Ikusten da bainungo azaren, Azkaina eta Senpere, bietan bai duzu kanka bat, eta ara joateko gonbidapena beraz, asteburu honetan, eta Uztaritze eta Arrangoitzera zurekin Aitor, herri soinu ekimenak, herri soinu bertan ospatuko da asteburu honetan, ez? Bai, hori da, herri uzta festivala antolatzen du herri soinu elkarteak, 11. aldia dute jadanik, eta sustraitutako hitzordua bilakatu da euskal musika eta dantzarentzat. Gaur gauean, gaueko 8:30 Baiona Euskal Herriko abes batzak kontzertu eskainiko du Arruntzako Elizan, larun batean, plazaren oroimena ikusgarria izango da, 26 artista profesional eta amatur elkartuko dituena, musika eta dantzen artean, eta talo gau musikatua latxagelan. Eta igandan aldiz, Arrangoitzera leku aldatuko da festivala, mutxikoaren eguna ospatzeko, goizean mutxikoak izango dira, eta arratsaldean dantza ikusgarri ezagunak, neskena, txingilika eta tio Teroneun semen eskutik. Eta bukatzeko Kiki Borratxorekin dantzaldia. Horixe plana beraz. Osun Aitor, eskerrik asko zure planagatik, eta Lapurdin barna ibili garenez, nola ez, hiriburuara etorri barko gara, eta bertan egiten dizuen gonbidapena, bihar hasiko baita Euskal Herri burujabe ekimena, bizik antolatuta, eraldaketa ekologikorako, gogoetarako eguna, asteburua proposatu dute beraiek, hitzaldi, bazkari, erakusmai, denetirik egongo da, baina baita bestarako aukera ere, eta tartean kontzertu ederrak, bihar larun batarekin, Leman Kugante izango dugu, baita Zea Maiz talde bizkaitarra ere, eta Juanita Banana. Eta iganden ere hainbat kontzertu, bi egunetan, arratsaldeko 6:30 aurrera. Eta igandean baita ere, itsasura joateko gonbidapena, udalekuk 40 urte beteko bai ditu, eta egun guztiko egitaragoa prestatu dute horretarako, aurrentzako jolasak, bazkaria, musika, eta Andoni Oiakegi musikariarekin gau aldia. Ikusentzuleok, hauxe da gure proposamena, besterik ere izango da, noski nola ez, baina Zea Maizekin gure gaurko agurra, asteburu on eta igandera arte. Do you speak?